Durangaldeko mendien artean, Bizkaiko txoko ezkutuenetako bat gordetzen da. Atxondoko Aranestua, hegoalderantz doan korridoren naturala, Anboto mendiaren Narrizko harresiaren oinetan bukatzen dena. Basoko galtzada ezkutuei jarraiki, eskualdeko gizon emakumeentzat mendeetan, Aranau mendilerroa zeharkatu eta Arabako lurraldeetara joateko bidezidorra izan da. Aspaldiko trenbide batek eta mandobide batek Aramaioko Araneraino eramango gaituzte, Atxondon zehar, Anbotoren oinean. Apata monasterion ekingo diogu gure ibilbideari. Hemen baitago, Atxondoko Aranerako sarrera. Gaur egungo San Pedro elizak, muino txiki baten gainean, 150 urte baino ez ditu. Baina gorantz bagoaz... urte baino gehiago dituen sarkofago misteriotsua izango dugu aurrez aurre. Hona hemen, Apata monasterioko historia oso antzinakoa dela erakusten duen froga. Egia esan, herriaren izena bera ere, abadearen monasterioa, misterioa da herritarrentzat. Izan ere, ez dute gogoratzen hemen abade enigmatikoren baten ardurapeko komentu edo monasteriorik egontzenik. Hala ere, egia da egungo parrokia San Pedrori eskainitako antzin-antzinako tenplu baten gainean eraiki zutela, harri honen gainean. Bai orain bai lehen, Anboto paregabea ikus daiteke hemendik. Atxondoko hainbat txoko ikusita, badirudi denbora iraganeko mendeetan gelditu dela. Aranaren sarrerari izena eman zion abade ezezagunaren garaietatik ona, mundua izugarri aldatu bada ere. Arrazola errekaren uretan gora egingo dugun bideari ekingo diogu. Igaro dezagun zubia, antzinako konboia izango bagina bezala. Apata monasterio atzean utzi, eta bide lau batetik abiatuko gara. Zein erosoa den ibiltarientzat, baina oinez hasi orduko konturatuko gara bide hau ez zutela pertsonentzat egin, makinentzat baizik. Hona hemen burdin bide bat. Hemen ibili zen 1950 arte, lurrun makina zar bat ziztuka, bidaiarientzako 2 bagoi, egur karga batzuk eta tonaka mineral zeramatzala. Baserrietako bakea apurtzen zuen bere txistuarekin. Trena, Martza auzoko horma urtetsuen ondo-ondotik igarotzen zen. Leku hau engainagarria da. Baserri auzo baketsu honen atzean, Araneko antzinako agintegunearen aztarnak gordetzen baitira. Hona hemen, Martza familia indartsuaren oinetxea. 17. mendeko etxetzarrau, martzaatarrek euren jaurerria mendean hartzeko eraiki zituzten gotorlekuetatik zutik dirauen bakarra. Hemen erabaki garrantzitsuak hartu ziren Araneko biztanleentzat, eta gudu odoltsuak ere izan ziren. Izan ere, martzaatarren dorrea erabat suntsitu zuten behin baino gehiagotan. Bertako jopuek ere egun batean erre egin zuten dorrea. Baina martzaatarrek luzaroan biziraun zuten. Bai behintzat, 16. mendearen bukaera aldera arte, San Martin eliza zoragarria eraikitzeko adina. Euren kapera pribatua zen, eta ezkontza eta hiletetarako erabiltzen zuten. Leinu boteretsu honek, Anbotoren oinetan dagoen Arana menperatu zuen mende luzeetan. Baina ezin izan zuen ezer egin, bere sailetara ziztuka eta keka aurrerapena iritsi etzedin. Jarrai diezaiogun trenbideko pistari.
Trenbideak gurdibide zahar bat zeharkatu eta larreetan barrena jarraitzen zuen gehienetan orduko 10 kilometrotik behera. Trenbide hau 1904ko irailaren batean inauguratu zuten. Helmuga Arrazolan ustiatzen zituzten burdin eta kobre mehatzeetan zegoen. Eta baserri zahar hauen bizimodua eraldatu zuen, Ganeko errota baserriaren bizimodua kasu. Bertakoek inoiz ezin izan zuten gainditu, sukaldeko leihotik trena igarotzen ikusteak eragintzien izua. Orduen joan etorrian neurtzeko kanpaiotsa entzun, animalien bizi erritmoari erreparatu edo anboto gailurrean pilatzen ziren hodeiei so egiten zieten. Trenaren ordutegi erregularrak ordea, betiko aldatu zuen denboraren zentzua. Atxondoko adarra, Bizkaiko ferrokarril zentral delakoaren deribazioa zen. 1884tik aurrera, bategin nahi izan zuten Zumarragan, Madriletik Parisera zijoan trenarekin, abiadura handiko tren berriaren bidearen parean. Lotura hura ez zuten inoiz egin. Lehenengo bidegurutzean, Santiago auzoan geldituko gara. Arantz goazela, antzinako beste sarkofago bat aurkituko dugu zelaian utzita. Une oro gure ondoan, iragan ulertezinaren aztarnak izango ditugu ikusgai. Santiago ermita zalantzarik gabe, ibiltarien geraleku izan da betidanik. Zabalik dagoenez, oinezkoak barrura sar daitezke ikustera. Gainera, Santiago antzinako erromesen zaindari zen, eta erromesek laguntza eskazi zaioketen burdinesiaren ondotik. Une honetan, trenbidea utzi eta ostatua eta jatekoa aurkitzea dugu onena. Goazen ba, ondoan dagoen Aspe herriskara, Arrazolarako bideari ekin aurretik. Aspera iritsitakoan, guruztokia duen beste ermita bat izango dugu aurrez aurre. Aingeru guardakoari eskainia dago, eta 17. mendeko eliza atari atsegina du. Gure ustez, hemen babestuta egongo gara, eta bihotzoneko pertsonek zainduko gaituzte. San Joan eliza, Aspeko plaza baketsuaren gainean dago. Plazan, zabalik aurkituko dugu Etxebarri baserriaren atea, eta barnean, amestu dezakegun mairik hoberena gure gosearen gozagarri. Etxebarriko sukaldean, Victor Arginzoniz txingarritako jakien aztia da nagusi. Victor, egur mota desberdina aukeratzen ari da janari bakoitzarentzat. Victor da suaren jainko berria. Gerota gehiago dira Etxebarrikoa munduko parrillarik onena dela diotenak. Eta ez da komeni sekretu hau zabaltzea. Elikagai pentsa ezinak. Ala nola, angulak, kokotxak eta baita Irango kabiarra ere, usain eta zapore sinfonia bihurtzen dira, bere ikatz naturalen berotasunari esker. Victorrek inoiz zukitu gabeko gailurretara eraman du txingarraren arte zaharra, eta bere sorkaria kapaltasunez eskaintzen ditu, familiako baserri bateko giro xumean. Onats benetako sekretua, beti bezala. Etxe honetan, osagairik freskoenak eta kalitaterik gorenekoak erabiltzen dituzte. Victor Arginzonizek zintzoki tratatzen ditu jakio, perfektutasuna lortu arte zainduz. Nagia ematen du Aspe usteak. Eta denak hemen gelditzera bultzatzen gaituenez, berehala, gaua igarotzeko lekua proposa aurkituko dugu. Bide malkartsu batetik gora, auzoko baserri garaietara iritsiko gara. Handik, Aspe ikus dezakegu oso-osorik. Baserrien artetik ageri dira mendigoikoa eta mendibekoa, gure atsedenerako leku magiko bihurtuak.
Portaleko harrizko arku sendoaren azpitik igaro, eta haize hotsa leuntzen duten egurrilunez eta hormatzarrez osatutako munduan murgilduko gara. Goiko solairuan daude familiarenak izan ziren logelak, haritzezko abeak airean dituztela. Hemen erraza da Anbotoko dama Mariren ahotsa menditik guri deika irudikatzea eta ardien zintzarrien kantarekin loak hartzea. Diotenez, hemen loak hartu du isiltasuna. Eta egia da, gaua iristen denean, Anboto mendiaren eraginpean egonezkero, hoberena lotara joatea data. Izan ere, gaueko orduetan, haizeak Anbotoko gailurraren naitz soilak inguratzen dituzten hodeiak orrazten ditu. Eta mendiko iratxoak esnatzen direnean, haraneko gizakien begietatik urrun. Hau ez da gure lekua. Eta egunak argitu ondoren, gure bideari jarraituko diogu trenbide zaharrean barrena, lokomotorak egiten zuen antzinako ibilbidearen helmugaraino. Horrela, Arrazolara iritsiko gara, haraneko auzorik ezkutuenera. Anboto gertu dago, eta 500 urtetik gorako baserriak mendiaren kareharrizko horma izugarriaren inguruan pilatzen dira. Hona hemen, nekazari libre batzuen azken babeslekua. Erdi Aroan, Martzaako jaunen ezpaten eta Anbotoko hormaren artean bizi izan zirenen nekazariena. Compañía del Ferrocarril de Durango a las Minas de Arrazola y Elorrio izeneko trena, ipuinetako lurralde hauetan ibiltzen zen egunero. Haraneko baserrietan kontatzen zituzten sorgin eta iratxoen ipuinei jaramonik egin gabe. Lorratz garbia uzten zuen, beste planeta batetik etorritako ontzia bailitzan. Trenari esker, Atxondo 20. mende industrialean sartu zen. Badirudi aldaketaren aztarnak desagertu egin direla, baina azkar ikusiko dugu, Atxondo ez dela uste dugun bezain bukoliko eta xamurra. San Roque ermita, bidaiariei irekitako antzinako beste guruztoki bat dugu aurrez aurre. San Roque erromesen zaindari izateak eta hemen oinezkoentzako aterpe txiki hau aurkitzeak adierazten digu Atxondo etzela irteerarik gabeko lekua. Toki batetik bestera joateko bide irekia baizik, Araba eta Bizkaia lotzen zituena. Bidaiari ugari igarotzen ziren bertatik, eta 18. mendeko zurezko esi honetara hurbiltzen ziren, santuari eskerrak emateko. San Roque azken geralekoa zen, mendateetara igotzen hasi aurretik, itzulerarik gabeko tokia, antzinako bidaiarientzat. Hala ere, San Roquetik aurrera, trenari 100 metro gelditzen zitzaizkion oraindik, bukaerako geltokira iristeko. El Tope deitzen zioten ingururaino. Han aldatzen baitzuen norabidea lokomotorak. Leku honek, baserri auzo xume bat dirudi, baina 50 urte baino gehiagotan, Aspe Arrazolako mehatzaritzaren bihotza izan zen. Eta guk jarraitu diogun trenak, sorreran, Anbotoko mendigunearen erraietatik erauzten zuten burdin minerala garraiatzen zuen. Mehatzarien kanpamendua aurreraxeago zegoen, eta bertan 200 mehatzari bizi ziren hala moduz. Lanak aberetutako hainbeste gizon elkarren ondoan egonik, herriko taberna Bizkaiko lekurik gogorrenetakoa bihurtu zen. Borroka mitikoak egiten zituzten, 1910ko apirilaren 2 kasu. Lazaro Garaiko etxea Eskoriatzako mehatzariak, botila eta burdinazko barra artean borrokan ari zirela, Remigio Arroputzari 2 tiro jo zizkion bularrean. Erreka eta antzinako 6 errausketa labeak dira,
urte basati haietako azken lekukoak. Haranetik irteteko, atzera egingo dugu Arrazolaraino, eta han, Andasto mendilepora doan galtzada zaharra bilatuko dugu. Andasto, Arabako lurreetarako atea. Arrazolako San Miguel Elizaren oinetan, bide malkartsu batetik ekingo diogu gorantz. Odei ertzean bidearen pasabiderik gogorrena dakusagu. Mendilepoari esker, Anboto erraldoia atzean utzi eta mendilerroaren hegoaldera igaroko gara. Bata bestearen atzetik, gure bizkarrean utzi ditugu maldan mailakatutako azken baserriak. Arrazola eta Txondoko haran osoa, gerota txikiagoak dira, aurrerantz goazen neurrian. Uztarako azken soroak zeharkatu ostean, pinudi batean sartuko gara. Hasieran, mendibide guztiek berdinak dirudite, eta ez oso atseginak gainera. Baina bapatean, antzinako bide baten arrizko maila erraldoiak aurkituko ditugu. Hona hemen benetan jarraitu behar diogun bidea. Arrizko zorua eta atakaren beste aldean dakusagun argia, bide honetik goazen seinale dira. Baina zen olako ahalegina egin behar den ikusirik, geure buruari galdetzen diogu ea nork eta zergatik egingo ote zuen ibilbide hau hain toki desegokian. Zenbait lekutan errekastoa saihestu behar dugu, urrotzezko putzuen gainetik jauzika. Baina galtzada zahar honek, babestu egingo gaitu, haitza garbi-garbi puskatuta dagota lekurik arriskutsuenetan. Hemen, erreka handi errekastoa, ur negarra baino ez da. Gezurra dirudi, arroila hau mozteko adineko igadura lana egiteko gauza izatea. Aurrekoa bezain gogorra izango zen gizakiek egin behar izan zuten lana. Mendi gala eraisteko eta bide honetan harriak jartzeko. Hala ere, lanark izango zuen saria. Izan ere, haraneko biztanleek galtzadari esker, hegoaldeko bizilagunekin harremanetan jartzeko aukera izan zuten. Eta gainera, Anboto mendilerroaren aberastasunik handiena eskuratu ahal izan zuten, bertako egur erreserba. Pago izugarri hauen zura, beharrezkoa zen haraneko burdin sutegiak elikatzeko. Ikazkin andana batek ustiatzen zituen pago haiek, euren aizkorekin enbor fantasmagoriko osatutako basoak sortzen zituzten, bizirik zeuden adar izugarrien pisua jasan ezinik. Ikazkinak izan ziren galtzadari bizitasuna eman ziotenak. Inguru hau, benetako baso bizidun bihurtu zuten duela mende bat. Edonon ikus ditzakegu gizakiek laututako plataformak. Bertan, egurrikatzpilak egosten ziren. Eta ia ezinezkoa da, adarretatik zur gehiago lortu ahal izateko, ikazkinek eraldatu gabeko zuhaitz bakarren bat aurkitzea. Bidearen azken maldetan, basoa soiltzen hasi da. Horri esker ikusi ahal izango dugu bidearen hasieratik? Zelatatu gaituen erraldoiaren ondora iritsi garela. Hona hemen Anboto. Eman ditzagun azken urratsak, Andasto mendilepora iritsi aurretik. Odei ertza zabaldu eta gailur soilduen eta larre garaien ikuskizuna izango dugu begien aurrean. Hauxe da, gailurrak uharteak bailiran imaginatzearen jolasa. Gailurrak harana estaltzen duten odeien gainetik ikus ditzakegu.
Eta gailur guztien gainetik, gailur sakratuaren piramide sendoa, Anboto mendia. Euskal Artzain zaharren ametsen jabe den Maria Andrearen aitzuluaren ate ilunarekin. Marik ez daki ezer gizakien mugei buruz. Basotik irten bezain laster, Arabako lurretan sartu gara. Andaztotik irten eta Ipizteko haitzen inguruan ibiliko gara. Bertan, Santa Cruz apaiz gerrilariaren gordelekua aurkituko dugu, Gantzagara jaitsi aurretik. Urkiolako parke naturala zeharkatzen duen pista nagusiaren ondoan, zutoin batean jarrita dauden seinaleek erakusten digute teilamendirako bidea hartu behar dugula. Udalaitz mendia atzean dugula, jaitsiera luze eta xamurra izango dugu Aramaioraino. Baina une batez, utz dezagun albo batera ohiko ibilbidea, historiaren iluntasunean galdutako arrastuen bila ibiliko garata. Iesaldi baten arrastoak dira. 1872 urtean, Manuel Ignacio Santa Cruz gerrilari entzutetsuak, Santa Cruz apaizak, gaua egin zuen hemen, bera rapatu nahi zutenen gandik iesi. Ipizte auzoko arrizko haitzak horren guzti horren lekuko izan ziren. Santa Cruz partida karlista baten benetako nagusia izan zen, bere ausarkeriarengatik eta liberalekiko doilorkeriengatik ezaguna. Santa Cruz, Aramaioko udaletxeko ziga batean zegoen, fusilatzera eramango zuten zain. Modu harrigarri batez, Leiotik ihes egin zuen, eta egun batzuetan, Etxaguen eta Gantzaga artean ezkutaturik egon ondoren, baserritar batek Ipizte mendira eraman zuen, kobazulo ezkutu honetara. Hemen, gizon armatu bakar batek bakarrik izango zuen, heriotzara arte defendatzeko aukera. Baldinetan norbaitek gordelekua aurkitu izan balu, baina zorionez, inoiz etzen horrelakorik gertatu. Zenbait urte geroago, apaiz gerrilari odoltsuak baieztatu zuen, hementxe bertan eman zuela Kolonbiako misioetara joateko hitza. Eskerrak eman nahi zizkion Ama Birjinari salbatu egintzelako. Eta horretaz gain, kontatu zuen, haitzulo honen bakardadean, Aramaioko aranaz maitemindu zela. Ordutik ona, euri ugari erori da Ipizteko haitzen gainean, baina apaizaren iesaldiari buruzko ipuinak bizirik dira oraindik ere haranean. Bertan oraindik Txominen iloba bizi da. Txomin zen Gantzagatik esnea eta janaria igotzen zizkion aurra. Gantzaga, Aramaioko haranean hurbilen dagoen herria, hemendik 2 kilometro eskasera dago. Anbotoko piramidea eta Ipizteko haitzak atzean utzi, eta lasai-lasai, zelai eta bideetan barrena jaitsiko gara hodei ertzean dakusagun teilamendi mendirantz. Berehala, eskuinaldean, ibilgailuen pasabidea galarazten duen hesia aurkituko dugu. Arantz goazela, bidea asfaltatutako errepide estua bihurtuko da. Horrek diosku, Gantzaga auzoa bertatik bertara dagoela. Gantzaga dugu, Aramaioko haraneko auzorik garaiena. Eta zibilizazioarekin dugun estreinako harremana ere bada, Euskadiko mendilerrori gogorrenetarikoa zeharkatu ostean. Egun euritsu, hotz eta elurtuetan, Gantzagako eliza, Bizkaia eta Araba arteko bidezidor honetan barrena ibili diren oinezko ugariren babesleku eta aterpe izan da. Bidezidorrak bi arangaldu lotzen zituen, Atxondo eta Aramaio hain zuzen ere, Anboto mendiaren oinean. Hemen bukatzen da, gaurko gure bidaia, Euskal Herriko maldarik handienetakoa, oinez igo ostean.
Andasto, mendi lepo zuzena, Atxondo eta Aramaioko haranak lotzen dituen atea izan da guretzat, 15 kilometroan barrena. Bidean zehar, meatzarien tren zaharraren arrastoari, antzin-antzinako mandobide bati eta paiz gerriari baten oinatzei jarraitu diegu. Hori guzti hori, Anboto mendiaren oinean.